Bikote. Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri. Ongi etorri, mila esker etortzearren, bioi. Eta hitz egin dezagun Zaldi Urdinaz, ezta? Zaldi Urdina podcasta, tira, Zaldi Urdina antzezlana izan da. Olatz antzoki ibilizarete 200 emanaldi baino gehiago eskaini, eta orain podcasta. Espero zenuten? Ez, egia esan ez. Guia pena hundikin, baina esan genion agur, Zaldi Urdinari, herri gehienetatik pasagea. Eta esan genuen, bueno, bai ez, taia tokatzen da, famili bat eitezu hor barruan, eta agur, eta batean, bai, Ximunen deia, hori, oso pozgarria, norbaiti bururatu zitzaioela, zergatik ez, egin podcast bat Zaldi Urdinarekin, ez da? Zer izan da, amaieran gindatxo bat jartzeko modu bat? Uste dut izan dela proposamen bat, zen guk amaiera beti guk aukeratzen dugu, ez dugu zen merkatuari gure amaiera noiz den erabakitzea, eta guk erabakitzea. Azten dugunean, ensaioak azten direnean, bakigu noiz amaitzen den proiektu bat, baina hori izan da sorpresa bat, proposamen bat, beste bodilta bat emaiteko historio honi, igual merezizulako, eta uste dut gure herriak ere merezizulako, horren inguruan egin du lan guztia, eta hor ziren historio guztiak, bai sufrikarioak, bai eta maitasun historio guzti horiek, ustea hor, bai zintzilik sarean, airean, eta nola soinuz egiten den, orduan behar bada gure kulturak egiten duen bezala, ahoz zaukoan pasatzen da, etxez etxe gure historioa. Bai, Ximun, eta Olatzek esan du, beraiek dei bat jaso zutela, dei hori zurea zela, baina nori bururatu zitzaion hau? Ez dute etxe honetan erabaki zela egitea hori, badela programa horren inguruan gogo bat, egiteko zerbait podcasten mundu inguru hortan, marrakastatsua da, moda azarrekoa da, ez da ezer asmatzen, salbu orain egiten direla beste baliabide batzuekin, eta proposamena iritsi zaigu, eta gero izan da negoziaketa bat, EITB eta gure artean ikusteko nola egingo genuen. Hori beste historio bat. Nik atzo entzun nuen izugarria da. Oso ona da. Ematen du benetan diskoteka baten zaudela, antzematen da, nik iruditzen zait komunean dagoela, zerbait izugarria da. Oso songini dago. Benetan, asko gustatu zitzaidan. Lehenengo zati hori behintzat. Songi sartzen da belarrietatik bainuzki. Historia gainetik esan da, 17 urteko gazte bat hiltzen da tekno jai batean, Zaldi Urdina izeneko droga bat kontsumituta. Eta gero galdera handi bat, non dago Aingeru? Hori da. Eta, bakigu non dagoen Aingeru? Ez, hori da. Ez dakigula, bera da nere biloba, antzeslanean eta horren podcastean, eta bere bilagoaz. Bai, bere bilagoaz gainera beste batzuk ere bere bilari direlako. Itxuraz, Zaldi Urdini hori bere eskutatik iritsi da diskoteka horretara, eta hor, drogak, saltza hundila daude, eta gauza da, zeinek aurkituko duen Aingeru lehenengo. Eta galdera da, saiatuko gara zerbait ateratzen, saiatuko gara. Ximun, non dagoen Aingeru oraindik ez dakigu atal bat entzun dugu, baina jakingo dugu non dagoen Aingeru? Esan daiteke? Bai. Hori gan daiteke, bai. Aurkituko dugula, baina beste galdera da nor da Aingeru. Ez ez, baina antzerkiak beti metaforak erabiltzen ditu. Hau eraikia da road movie baten antzera, ideia da Euskal Herri guztia zeharkatzea podcast honekin, historio honekin, hori zen jada apostua edo nunbaitan gure erronka antzerki honen bitartez, egitea Euskal Herriaren itzulia, eta road movie guztietan bidaiatzen da espazioan, baina norberak bere baitan ere baita. Galdera asko pausatzen dira, nor naiz, nondik nator, zer egiten dut hemen, nola iritsi naiz honeaino, zertarako egiten dut hau, zertarako egiten dira Aingeruren bila. Eta orduan horren inguruan galdera asko pausatzen dira bai edo politikoak, filosofikoak edo historikoak, hemen gertatu diren hainbat gauza aipatzen dituztenak, baina aldi berean, zerbait metafisikoago, zertarako behar dugu droga, zertarako betidanik behar izan dugu droga, zertarako nahi dugu izarrak besarkatu. Zaldi Urdinak galdera horiek zeharkatzen ditu. Hau gidoia oso ona da serie bat egiteko. Baita. Beste aukera, bai. Zuk ez duzu amaitu nahi, Begira, nik ikusi nun serie bat Zaldi Urdina etorri burura eta lehenengo gauza pentsatu nun Breaking Bad. Hor egiten zuten melanfetamina urdina. Eta hortik etorri zitzen Zaldi Urdinen antzeko bat, hori serie bat dakazue hor. Hori pentsatu. Bota, baiez, serie hona izan daitekela. Eta herri joan gaitezke, Euskal Herria daukagu, horren badakagu non kokatu. Euskal Herrian bat dira historioak nahi bezain beste. Hori bazen Sorrentino filman erraiten duena
Jainkoaren eskua ez, la mano de Dios, uste dela gazteleraz, edo la main de Dieu frantsesez. Eta zertarako joten zira Romara historioak biltzera. Hemen dituzu. Hor, baditugu historioak nahi bezain beste, bai, dudik gabe. Historioak badira. Jazta, nik bota dut. Historioak badira, eta lantalde zoragarri bat ere bai, aurkezpeneko irudiak ikusi berri ditugu, podcastaren aurkezpeneko irudiak. Zuek bi etorri zarete gaur, baina hor asko zarete. Asko gara, eta gainera ginenak, baina gehiago izan gara ere podcastean, ez da? Bai, jende asko egon da, zenbat antzeslanean 7 pertsonak ginen. Antzerkian posibilita egitea 3-4 pertsonai, kodigoa erakusten da ikuslegoari, egiten da, xapel bat ezertzen dutenean, hau naiz, edo hola ibiltzerako, baina hau txarekin hori zeilago da. Ez da ondo funtzionatzen edo truko asko erabili behar dira, eta hobezen aktore on asko Euskal Herrian, eta orduan baliabide guzti horiek genituen ziren humanoak. Hor etortzen ziren, konbokatzen genituen estudiorat, eta izan dira 13 pertsona lanean egiten serie hori, gehi. Antzerkian parte hartu duten guztiak hor ere parte hartu dute, ahotsa sartzen? Danak ez, batzuk lanean zeudelako, Edurne Azkarate bezala, urruntxe zegoen beste pelikula bat rodatzen, Irati pelikulan, eta orduan Mamaite Larburu egon da gurekin, eta beste Mirenena ja ere antzeslanean aritu zen Irai. Eta baliabide humanoetaz ari garela, gidoia, esate baterako, Olatz Unai Iturriaga eta Igor Elortzarena da, ezin du txarra izango, hori esango dugu. Nola geratu zinen zu gidoia irakurri zenuenean? Lehenengo aldian edo orain? Orain. Ba ondo, karo, jutezea zurera, beti aktoreak hori daukagu. Aber, nire gauzatxok nola geratu, antzeko, uala, hemen dago sorpresa. Eta horrema, karo, daude gauza batzuk, ez dirala ikusten, eta horren adirazi egin behar direla. Eta gero, bai, sorpresa bat edo beste hartu genuen, baina oso gidoia igual itzitza egun eginen ezberdina. Gero, bai, egitereko orduan, egon dira aldaketa gehiago, ez? Zuek egin duzu egidoia, aldaketa, eta zuretzako bai, aldaketa asko. Bai. Aldaketa izan da pentsatzea beste ikuspuntu batetik, edo gehiago entzun puntu batetik egingo zela. Eta orduan behar ginoen historio hori susurlatu. Ez dakit beste mole baten horregan, antzerkia egitenak komunitate batentzat, ikustenak komunitatean, normadakoak noski bere emazioekin eta bere pentsaerekin, bere bizipen guztiekin begiratzen du hau, baina kolektiboki ere begiratzen dugu. Hor beste zerbait da, normadakoak entzuten du, kaskoekin, nik gomendatzen dut kaskoekin entzutea. Bai, beti ez da, hori gomendatzen da. Ez da behartua, ulertzen da, historian sartzeko giroan, imertzio puntu hori landua izan da, eta soinu diseinua egin duenak lan handia egin du, eta egon gira hilabete luzez joan etorrian hori lantzeko, baina susurlatu behar nuen historio hori. Izan behar zen, belagira, izaren historio horiek, drogaren inguruan izan diren historio guzti horiek Euskal Herrian, izan da sarraskia handi bat, ez dakik ez da zenbat hil izan diren gure herrian horrekin, ez da egiten inkestarik, ez da lantzen hori, ez da transmititzen ofizialki, ez transmititu da hola. Familiaz, ez zure osaba, zure lehengusua, azken finean hori gertatua, hori ukon genuen antzezlanarekin. Jena etortzen familian, beraien historioak zuritzeko, orduan funtzio bat bete genuen. Gutxienez, antzerkiak zerbatetarako balio du, gure min guzti horiek kolektiboki eraman ahal izatea. Hor gelatuko da, Zaldi Urdina podcastarekin, izango da hori susurlatua, belarrian, familian egin den bezala, mikro izkutatu bat bezala utzi baginu hor, auto batean eta entzuten da eta segitzen da. Eta ez da esana, gauzak ez dira esplikatuak, uste dugu entzulegoa inteligentea dira. Eta usnatzeko bidea baduela. Eta hori, eta badu imaginazioa handi bat. Gurea baino asko zaundiagoa, eta hori konfiantza egin diogu, hori izan da etxe honen eta gure arteko apostua, nomaitan egitea, ez goazen egitera zerbait gurea, zenez gurea, eta hemen egiten den bezala gure hizkuntza propioa, podcast hizkuntza propioa asmatu dezagun, gure historioa kontatzeko, zeren horrek ere forma bat eskatzen du. Eta hori emaitena belarrian, etxeetan, sekretuan egin izan den bezala. Podcastaren hizkuntza propio hori gozatu nahi balin baduzue, lehenbiziko kapitulua entzungai dago podcasten, kapitulu berriak ere izango dira, girotu gaitezen pixka bat. Zaldi Urdina. Aparo bato! Ikusi dituta ingeruak eta beharruak asako! Eta nire amomara
kontra. Atera poltsikoetan daukazuen dena. Esan, zein da kamerua hemen? Eta segun nola dakizu hori. Orain, itzuli etxe jakitia. Bai, gero badaki! Guazen poliziaren! Ez da pentsatu ere! Zakutik hartzera munduko puzen, aski motibo debekatutako guztia desiatzen. Hortxe, giretu dugu, podcasta. Benetan, antzezlanak ikusteko izugarrizko gogoa ematen zuen, bere garaian gozatu genuen, eta orain podcasta gozatzeko gogoa sartzen zaigu. Zer du podcastak antzerkiak ez zuena? Intimitate hori, nik uste dut, antzerkia azkenean egia da, etortzen zitzegula gero jende asko esatera, nire familian gertatu zan hau, zu kontatu dezunean geratu nez pixkatolaz, nire adinengatik ere, garai hartakoan ez, eta, oso gertu harrapatzen zian kontatzen nuenak, ez, eta egia da jende asko etorri zela, bere nahizuna pixka konpartitu, baina orain nik uste dut beste oraindik ere personalago sentituko dutela, ez dalako, antzerkia dauka bere forma eta dauka bere altavoz amplifikatu hori, ez, eta hemen guk egiterakoan pasa zitzaigun, eri Ximunek belarritara xuxurratu zidan kaskotatik, nola egin behar nuen bakarrizketa bat, ez, eta zalako nire buruarekin neukan nola konversazio bat, antzerkien zoragarria zen, danak egiten ziaten nola 360 graduko buelta bat, nire kasi bizitzari eman banio bezala, eta horren aurrean egon, eta hasinetzan egiten da zantzian, bai, oso ongi, baina, eta abertzerran, zuzendariak badaki ondo nola bideratu, zure buruari, egutegi bat, zure buruarekin naizera, hau gogoratzen, zuri kontatzen naizea, zuri aizea hitz egiten, eta hor sortzen da negi bat, oso berezia da, eta nik uste dut hori jasoko dutela horrela. Gogoratzen dituzue irrati eleberriak, lehen asko egiten ziren irrati, eta zer da, berriz, garai horretara itzultzea bezala, ez da? Guk bere garaian egin genuen Euskadi Irratiarekin Babiloniaren bertsio bat, Arkaizkanok egin zigun gainera, eta zoragarri izan zen orain dela urte batzuk, 15 urte edo, eta egia esan lana handia egin genuen, eta badauka horren zerrikusia handia, ez da, nik uste dut gainera gaur egun ditugun baliabideekin, berak aipatu duen soinu aldeetik eta egin daitezkenak, urak ere kalidade handia zeukan, horatzen dut Rek Estudioko Jose Luis Rubio izan zala burua, ez da, koizlagu ginen, berarekin, baina nik uste dut oraindik urrutirago joan ahal izan dugula badanean, eta baliabide horiek, egiten dutela podcastak, formatoan, gero ere kapituluak, nik uste dut, dira garai bateko irrati horiek. Eta argi da modan daudela, modara itzuli direla edo dena delakoa, eta EITB podcasten artxipielakoak adibidez, izugarrizko arrakasta izan zuen. Ximun, itzuli behar dugu fikzioa audiora momentu hauetan? Hortarako bidea egin behar dugu? Fikzioaren atalero, posibilitatek guztiak erabili behar ditugu, uste dut. Ez da ezer gehiegi eta molde guztiak saiatu behar ditugu. Edo zein izaz behar dugu atxeman molde bat gure gauzak kontatzeko. Orduan izan dadin audioz, antzerkiz, filmez, seriez, kantuz, bertsuz, dantzaz, begintzait. Gauza horiek erran behar ditugu eta zen erraiten ez behar ditugu, hilko gira. Hori bezain simplea da. Errana ez dena ez da existitzen. Podcastak badu hori ikusten ez, errana da. Eta podcast hau euskaraz da, pentsatu duzu beste hizkuntza batean egitea do, egina dago, ez? Momentuz euskaraz bakarra. Guk ez dugu behar hori sentitzen, ez dut esaten ezin da nik egin, baina gure beharra bai da euskaraz egitea. Alazan antzeslanarekin, euskaraz egintzan bakarrik, eta podcasta ere hala ulertzen da. Ukan dugu debate hori ere antzerslanean, egin izan dugu behin edo bitan kanpoan, eta itzulpenekiko. Azertarako ez ditugu ezazen gain idatziak antzerkean itena gainean. Eta hartzen nuen beti adibirat gaiteko komplikatua zela, gauza batzuk ezin dira itzuli, lost in translation. Beti gauza batzuk beti jende askok idatzi du horren inguruan, sarri nuen dia gauza oso ederrak idatzi ditu horren inguruan, baina hartzen nuen adibide bat, oso zaila zela ikusi duzu ez ritmotan eramaiten duen antzerkia, eta momentu batean aipatzen du intxaurrondo. Hori nola itzultzen dut. Intxaurrondo? Bai, hori da. Zer guretzat badu balore bat, hor beldur bat bazen, horrekiko, nola joango zen, oso argi da gure inkonsiente kolektiboan zer zen hori, zer egiten dut auzo bat, arbola, kuartela, hortik droga atera zela, tortura, zer aipatzen dut hortan, eta itzulpena egiterakoan ezin dut ateratu Wikipedia. Ez dut horren denbora, orduan,
Gauza batzuk egan behar gure hizkuntzan, eta gure hizkuntzan zuzenak eta zehatzak baldin badira, orduan behar bada, itzultzen ahalko dira eta atxeman ekibalenteak. Ez du gana izin dela itzuli, baina egin ezagun jadanik gurea eta orduan behar bada atxemango dugu munduaren bidea. Jadanik lehen atala entzun dezakegu, entzun gai da. Bigarrena noiz etorriko da, Olatz? Datorren astean. Datorren astean. Astero bat. Astelenero bat. Bai, 9 kapitulu, bai. 9 kapitulu, badugu 9 astetako plana. Bai.